Bueno, hemen txegaz, Andoni Duarteaz, aurrerako biharren entrenadoriaz, gaur bitxorrekun berriz, pulsate izan da. Da, gaur aurrerak irutxe bi irabazitza Hernaniai, partido gogorra izan da. Eta, bueno, hemen txegakau aurrerako biharren entrenadori, aderazpen batzuk etxeko. Bueno, Andoni, zoizonak lehen da bizi? Eskerrik asko. Bueno, partido bastante, bueno, izan da, garaipena, biharrena beharrena zalupen ongoze temporadaku. Rival gatz baten kontra, baina gaur hori tai ez da bena emon, da, bueno, zer koeretxatzu partidu? Bueno, hasieri ona izan da, aukera egiro, bizartu dugu, eta, bueno, da, gero arbitruka penalti bat pitarago horre ez da inok ez da guzi, sartu izkute ja partidu dan aldature eta partidu tranquila izaleken da, bizkate komplikainera. Gero deskantzu aurretik sartu dugu irubarrena eta mote baina bizkat biharren zatezin tranquila bilaina alda eta bueno, falta baten sartu izku biharren eta sufriu. Bueno, hasi zue partidu, lehengoko bi aproximatzen ziniointzan lehengoko bi golak etorri diz, bata Anderpretona, biharren minutun, gero biharrena batzidarren minutun. Anderlakana, amentxe zalupen berandu gute izan dan partidu, gero ordula ordenea, 15. minutun. Hernanik penalti izan gola sartu rau, da... Gero, bitxorlekun berri, entrenadori espulsata izan da horri guzire Hernani bastante espeso, desaparezite mapan, apenas ez dau okazinio hiri genera, da irugarren gola, azierrena zentro bat rematata, eta, bueno, hortxela zue markadora sententziata. Hoxe eta emote eman, biharren zatize, gaur izan gozan alda, eta, bueno, ez guin aukera batik, peligro bakarra izkate kornerra, faltak, eta, bueno, lago esaten zartuzku biharrena, eta, bueno, zanen eguzuzio, sufriu emerdugu, nebaro partidu irabazit, bueno, irabazit importantire, eta, hone, kanpa guz, partidu gorra izango da bai, zozotaten dagoen. Biharren parti, izan da, zeu guztase bastante tranquilloa, aunque Hernani junte ongun al ataque, a la desesperada, ez dabe apenas okazin juri genera aurrera behunde markadora pizka redondeatea, okazio batzuk iondiz, 15 minuto faltan, Hernanik portion bitxarte sartuan irutebiko gola, eta hori, ez da bena, ez da karna, significa handiri kontu neukitxe, 3 puntuk hemen gatu dizela ondarrun, biharren partidu jogatu hemen etxin, da biharren garaipena hori satisfetxo gatzeko motibure. Hoxe da importanti guken berdagoena etxeko partidu eta aurrea, gero gu kanpunen gau, kanpun ekipoak hau puntu asko lortzeko eta segin berdago etxin fuerte eta ez daula berrezkapaten izan. Urrengo partidu, Rentxerpen kontra izango da, bertan Don Boskon, Pasaian, da, ez da duzun morun, ez da rival oso erreza izango, hemen katu izan morun, ez da rival errezik, eta, bueno, horra bebai junbir de garaipenan bile juteaz aparte, dana emotea. Kampo gatxe izango da, txikixe, eurak akostumbrata, lagoze medieta eta, baina, bueno, urte merda, irazten merda partidut, gero segun zelandun partidu ikusiko, baina gure hori irazten urte dire. Bueno, Andoni Duarte, eskerrik asko eta sorteon. Eskerrik asko, Xabi.